Xake produkzioak taldearen eskutik eta 21. korrika kulturalaren barne Mami Lebrun antzeslana izango da barikunetan apirilaren 12an Bermeoko Nestor Basterretxe aretoan iluntzeko 8:00 Getari Etxegarai, zuzendariak burututako lan honetako aktoreak Ane Pikasa, Kepa Errasti eta Ainara Ortega dira. Antzeslan honetan, Egoitz eta Miren omenaldi bat prestatzen ari dira berrik hilden Amona Kontxarentzat. Amonaren etxeko ganbaran aurkitutako eguneroko batzuk tarteko Kontxa gazteazlarik Parisko kabaret baten bizi izan zuena kontatuko dute. Dolua, pertsona maiteen desagerpena, agurtzea eta memoria bizirik mantentzea, horixek Mami Lebrunen gai nagusiak. Antzeslana euskaraz izango da, sarrerak 6 euro dira, salgai daude, Bermeoko Gizarte eta Kulturetxean, orotarako kutsasainetan edo irubebikoitza kutsabank.es webgunean.